desitxuratuz. Etxe ondoko dorre erraldo juran, ni minotuz. Ez du azpian, hartu dezaket gure herrian. Hatz namiekin, fedeka Apirilean gaude, baina elkarrizketa hau ikusten ari bazarete, maiatzean gauden seinale, maiatzean emitituko delako. Eta nik maiatzaren 3an egingo ditut 75 urte. Orduan, noizbait muga bat jarri behar eta pentsatua daukat eta erabakia daukat maiatzaren 3an iragartzea, bertsolaritza plazan kantatzeari utzi egin behar dio dela. Eta galdetuko diazu, baina zergatik nola utzi behar duzu? Nahikoa dela uste dudalako, 75 urte asko direlako. Nork esango, Ez badirudia. Sasoian zaude, Xabier, baina... Bai, neure sasoian, beti gaude sasoian. Nahikoa egin dut edo nahikotzat hartzen dut, ibilerak ere ez dira adin honetan ibiltzekoak, baina batez ere hitza ez da hainbeste erretiratzea, baizik ontziz aldatzea. Transbordo bat egin nahi dut. Nora pasatuko naiz, idazle izaten jarraituko dut, eta erretiratzen naizen une hori baliatuz, Durangaldeko bertso-eskolak astebeteko ekitaldiak antolatu ditu, ekainean izango direnak, eta nik ezin dut ukatu, egizuen nahi duzuena. Bakarrik eskatu nien, nik jarraitu nahi dudan horrei garrantzia emanez, egun bat usteko nahi dudana egiteko. Eta Bilboko Bidebarri eta Liburutegiko aretoan egingo dut, entzunkizun bat izenburu hauxe duena. Zein ongi bizi zen Ulises. Eta esan beharra dugat, horren guztiaren bultzatzaile Durangaldeko bertso-eskola dela. Horiek proposatu zidaten, aste bat egitea, eta egizuen nahi duzuena, baina egin itzazue gauzak, Salvadorren ez gertatzeko moduan. Salvador, jenteak badakin uzki, baina ez esango dugu. Salvador bere omenaldi egunean hil baitzen. Hori izan nintu, lagorik eta. Izan bedila, ondo etorria egiten duzuen guztia. Onartuko dut eta posik eta estimatuko dut, baina ez da gertatuko. Gauza bi aldiz ez dira berdin gertatzen.